Hala, zuzenean gira, diaspora eta zu 11. Solasaldia. Gaur, plazer handi batekin errezibitzen dut lagun bat. Zenta espaldidanik elkar ezagutzen gira, zenta biok diasporaren alde eta diasporarekin lan egiten dugulako. Joseba Etxarri da euskalkultura.eus webgunaren sortzailea, kudeatzailea eta zuzendaritza, eta gaur ere kasetaria. Arratsaldean Joseba, untzazidea. Untxa gira, ba, eta zu? Ni ikusten duzun bezala, ongi. Aspaldidanik elkar ezagutzen gira, eta nahi nuen pixka bat zurekin aipatu gure esperientziaren bitartez, pixka bat, ikusi dugun historiokoki pixka bat zer egina izan den diasporari begira, eta nunbait zer falta litzateke edo zer indartu behar litaike. Zenta guk ezagutzen ditugu bai euskaletxeak, baina baita ere euskaletxen bazkideak. Eta zuk eta nik badakigu euskaletxe baten indarra ez da euskaletxea, baizik eta bazkidea, eta bazkidearen beharra. Zure ustez, nire lehen galdera izan daiteke hori, zer sortu behar ginuke edo indartu lotura hori indartzeko Euskal Herria eta diasporaren artean. Eta behar bada lotura hori indartzeko eta edo zabaltzeko askoztak gehiago Euskal Herrian. Galdera potoloa da, galdera handia da, eta ez da edozoin galdera. Orduan, hasteko importanta da galderak egitea. Galderak egitea diasporari buruz, eta beraz jarrera positibo bat ukaitea, eta hau da, jakitea badela hor zerbait diaspora izena duena, edo ondarreko urte hauetan diaspora izenarekin ezagutzen duguna, baina ondarreko mende luze hauetan hor egon dena, eta bere historia luze honetan gure parte izan dena. Gehiago jakin momentu honetan hor egon dela, egon ez dela, baina, hau da, Euskaldunek lotura zuzena eta lotura handia Euskal Herriko eremu eta Euskal Herriko eskualde asko ukan dute hori, harreman handi bat, harreman beren izaera ere aldatu duena, diasporarekin, eta iduridu batzuetan hori, ezagutza hori edo pertzepzio hori galdua dela edo ez dela orokortua, ezta? Eta orduan hori behar dugu, jakitate hori edo zera ezagutza hori behar dugu berreskuratu, eta behar dugu berreskuratu egun eta egun ditugun medio edo tresna edo lanabez hauekin eta baliatu egungo teknikak eta egungo bizitzeko manera honek eskaintzen dituen baliabide hauek hortarako. Eta beraz, lehenengo gauza da nahikeria, borondatea. Arrazen duzu. Zurekin adoz nago, egunetik egun. Nahi nuke ere bai eskertu, zenta jadenik baditugu jende batzuk, maitatutuena, patsatut hor, Katalin Camino, ezagutzen duzuna, Rafa Molina, Maria Fernanda Astigarraga ere bai. Jadanik hor dira, begiratzen eta onartzen gure webgunea. Kaixo, besterik eta hori, nik badakit hau dela, ogoi urte baino gehiago, Joseba ari zirela lan egiten Euskal Diasporarekin, zer berginuke egin Euskal Herriko Euskaldunek beren gain egiteko, sartzeko Euskal Diaspora. Pizka juduek egiten duten bezala, badakizu, juduek aur batek ikastaro bat egin behar bali badu, badakite, badu telefono hartzen, tak deitzen du edo Nueva Yorkera edo eta sartzea gure egunerozko bizitzan, Maria Fernanda Astigarraga, begira komentarioa, en español. Sí, María, después, espera un poco, solo ingresando un poco a la emisión. Espera, por favor. Eta beraz, zer egin, Oscar Alvarez, Oscar ere bai. Nola, sartu hobekio, edo proposatu Euskal Herriko gazteriari, zenta gure gazteria da gure etorkizuna, nola, sartu hobekio Euskal Diasporaren presentzia eta errealitate hori. Guk existitzen gira, baina nik
ez dakit, eta ikastoletan, ez dakit programetan sartu behar liteike zerbait diasporari begidaz, eta ez da batera aipatua edo gutxi. Nola ikusten duzu zuk hori? Ikusten dut, badira gai batzuk diasporan ere, askotan aipatzen direnak, eta ez aipatzeagatik horrek ez du egiten gauzak edo aintzinamenduak egitea edo aurrerapenak egitea, ezta? Orduan, kezka bat hor badago, ezta? Baina kezka hori behar da gauzatu eta behar dira soluzioak edo behar dira urratsak eman horretarako. Kasu honetan, Eusko Jaurlaritzak eman ditu urrats batzuk, baina ez dira biztan da aski eta ez dira ere orokortu, ezta? Orduan hor nire ustez helburu argi bat eta ez da hain zaila ere izango litzateke lortzea edo entxeratzea lortzen eta egiten da, urratsak eman izan dira, hau da, harremanak sortzen, lehen zuk aipatu dituzu Euskal Etxeak, aipatu dituzu norbanakoak, ezta? Eta beraz, norbanakoen artean, hau da, eta nolabaiteko kidetasuna daukaten jendeen artean, harremanak, hau da, elkar ezagutzeko harremanak lortzea eta sustatzea. Hau da, ez dakit, nolabait esatearren. Gazte mundu bat egiten banin bada, izugarri ongi da, jendeak elkar ezagutzen du, baina igual egin daiteke hori baino gehiago, eta orduan hor ezarri diren lotura horiek saiatu luzatzen, eta saiatu horiek egonkortzen, eta saiatu horiek pusatzen, eta beraz, hau da, diaspora batetik, beste diaspora batera, kontinente batetik, beste kontinente batera, jendeak norbanakoek, zera horiek, harreman horiek mantentzea, euskal gauzen inguruan, bai, eta menturaz ere beste gauza batzuen inguruan ere, baina adizkitasun horiek, eta gauza horiek mantentzea, ezta? Hau da, gazte mundu bat egiten banin bada, ez ustea horretan, baizik eta, hau da, pulsatzea, bilkurak egitea. Batekoak, bestekoak, programak egiten banin badia, programa horiek ez gelditzea egun horietan, edo pare bat urtetan, eta gero ustea, baizik eta norbait egotea hor, programa horiek, harreman horiek bultzatzen, eta segimentu bat egiten, eta, hau da, askotan hori egiten banin bada, luzatu egiten dira, edukia eman egite zaie, eta horrek egiten du komunitate baten indarra. Orduan... Erabili duzu hitz bat oso importantea diduretzen ez, epatu duzu komunitatea. Komunitate baten indarra, eta nik nahi nuke azpimarratu pixka bat, gure artean daukagula sare ikaragarri bat, eran daiteke, mundu osoan ditugunak lagunak, zenta hori ere bai importantea da hitz hori, Joseba, zuk egiten zuen lana dituzun kontaktu guztiak atzerrian diasporan dira zure lagunak, zenta pertsonalki ezagutzen dituzu guztiok, hori da? Eta ni berdin. Eta azkenean da pixkatera kustia, bai, ukaiten alginukela lotura bat Euskal Etxe batekin, instituzioarekin, baina importanteagoa da, ukaitea, lotura, instituzio horren bazkidearekin, edo bazkideekin. Hori da, ene ustez, egiazko lana diasporari begira, da, egiten duguna gubiok, gure harremanen bitartez, da, gehiago, preparatzea gure etorkizuna, ikustea zer gaur martxan den edo ez, albisteak eman, eta, zabaltzen dugu hori gure esarean, baina zabaltzen dugulako, berbada preparatzen dugu, bidea biharko, ere bai. Eta ez faltak egiteko, etorkizuna hobeko preparatzeko. Nikola ikusten dute, sortu duzu euskalkultura.com 2001 urtean, nik ikusi dut, aspaldidanik, ze izan den, eta webgunearen aldaketak, eta formulak, eta teknika aldatu duzu. Badakitzuk eta teknika ez duzula maite. Baina, pasatu zira WordPress moduan, eta hori, ze ikaragarria, Joseba dela aldaketa bat. Ez, badira gauzak ez zirenak, badira aldaketak, eta proposatzen dituzun zuk aldaketak, da kazetari baten aldaketa, nunbait, da euskalkultura.com da, edo .eus da
kaseta bat, interneten dena. Baina gero zuk pertsonalki dituzun datu pertsonalak, eta lotura pertsonak horiek ere bai daukate haien merezia internetik kanpo. Alde batetik ere, hau da, pixkat, eta ez, zure emankizun hauetan beti ere kezkatu egiten hau hizkuntzen gauzak, ez da? Hau da, orduan, biztan da, guk gure planak eta gure lana eta euskaraz egiten dugu, baina biztan da baita ere egin behar dugu eta egiten dugu espainolez eta egiten dugu gure kasuan ere inglesez, ez da? Eta hori, gure kasuan, hau da, gure irakurleak egiten dute hizkuntza, bakotxak hautatzen du, zoin hizkuntzan hartu nahi duen, eta hori, ezta? Hemen online edo irratian edo zera, hori, hizkuntza batetik bestera salto egitea, eta entzule batzuk horra dira, ez dakit hori nola den, ez du kontrolatzen hori. Onge etorkizunean, Baina biztan da, hau da, hizkuntzak ere baliatu behar ditugula, batera antzi gabe eta izan ere gure proiektuak euskal proiektuak dira, euskara dute indar zen moduan, eta beraz euskara ikur eta parte eta joaten gara eta ibiltzen gara zan munduan, baina biztan da baita ere munduan ere beste hizkuntzak erabili behar ditugu, Ameriketan eta Europan eta hori, eta horrendako gure alegina ere, hori, beste hizkuntza horietan, ez hori, orduan, eta, hau da, helburuak, pixkat, diasporaren alor honetan, ez dira komplikatuak. Hau da, lortzea, izan diteke komplikatuago, baina, hau da, ideiak argiak, klarki jakitean zer nahi duzun, hori importanta da, eta gero biztan da saiatzea tresnak eta sostengua eta dirua ere biltzen, ez da? Guk hasi ginelarik untan, argi eta garbi ikusi genuen, hau da, sartu ginen untan, ikusten genuelako utxune handi bat. Eta orduan behar zirela, eta momentu hartan etzegoen sare sozialik, etzegoen webgune berezirik, etzegoen ezera, eta orduan, hau da, gure kasuan, aitzindari izan ginen, hortan, hau da, utxune handi baten aurrean, behar zela egin zerbait, eta behar zela tresna bat, eta behar zela urratxik eman, hau da, munduko euskaldunen arteko, eta Euskal Herriaren arteko, hori, harremana, elkar ezagutza, eta hori bultzatzeko. Eta horretan, etzela gauza handirik egiten, edo ez behintzat modu azkar batean. Orduan, hortarik hasi zen, eta azken finean da, zera, zubigintza bat, eta, hau da, bi alderdi edo hiru edo bost alderdi, hau da, Euskal Diasporak eta Euskal Herriak hemen balin badira, hau da, behar da zubigintza lan bat egin, horiek guziak harremantzeko, eta orduan, behar dira aukerak eman, behar dira tresnak eman, gero jendeak ala nahi badu hautatzeko tresna horiek erabiltzea, eta hori, baina gu behar dugu alegin hori eman. Eta ez bakarrik behin edo ez baizik eta, hau da, plangintzak egin behar ditugu, eta behar dugu eten gabe, segi, eta batzuetan pelmak izan, eta segi, eta eman, eta eskaini, gero jendeak eginen du nahi duena. Baina, hau da, Euskal Herriak eta momentu honetan ere Euskal Jaurlaritzak, Euskal instituzioek baduten ere ustez egiteko lan handi bat hortan. Eta hori biztan da, egin behar da, Euskal Etxeekin batera, munduko Euskaldunekin batera, eta horretan, nik beti aipatzen dut ere, gure proiektua Euskal Etxe badela. Hau da, guk Euskal Etxeekin partekatzen dugu, izpiritu bera, konpromiso maila handi bat, eta gure kasuan ere, ezagutza bat, eta ibilbide luze bat hontan. Hau da, gu hemen izan gara, Joseba, azkenean Euskal Herria izan daiteke lehen Euskal Etxea. Hau da, guztiok bat gara. Guztiok bat gara, eta orduan batzuek ez dakite hori. Ez dakite, hau da, ez baitute ezagutzen, orduan, hori. Beraz ezagutarazi lehenik. Hori da. Badituko bi mezu, Frank Lidon, ez dakit irakurtzen duzunez, hori, oso pozik, Frank Lidon bera dago Korsikan.
Hala. Hala, beraz, eta hurbildu da, Cecil Daguerrekin, Cecil Daguerrek berak eramaiten du Bastiako Euskal Etxearen sorkuntzaren proiektua. Beraz, biak hurbildu ditut, proiektu hori urrunago eramaiteko. Hori da, exemplu horren bitartez, da gizon emakumeen arteko lotura. Nik hori erraiten dut, da gure indarra hori dela. Da, Euskal Herriko Euskaldun bat, ni edo zu, eta diasporako norbaitekin lehenik harremanetan sartzen gara. Eta guk Euskaldun gisa, ez dut sekulan erabiltzen emaiten edo ez, oparitzen dizkiegu haien nonbait nortasunaz, eta guren bitartez errekuperatzen dute haien memoriaren zati bat, ez dena, baina zati bat. Eta horren esker, geroztik haiek ekartzen gaituzte, zerbait. Baloratzeko gure lan hemen. Ados zira ikus molde horrekin? Ez dut ongi entzun, ez dakit bai. Esaten nuena, zen, lehenik zu edo gubiok egin dugun lan guziarekin, nik beti hola egiten du gainera diasporarekin lan egiten dutalarik, diasporan aurkitzen dutalarik norbait, berria dena. Badu euskal izen bat, orain dela gutxi, egin dut nola Mexikon aktore horrekin Sandra Etxebarria, eta bidaltzen diot mezu bat, aurkitu dut Instagramen. Aktorea, agertzen da Hollywoodeko pelikuletan. Bidaltzen diot mezu bat, eta berak konfinamenduta eta hori guztia, beraz banekien berak segitzen zuela bere kondua. Erderaz irazten diot, hola, tu eres vasca, tienes un apellido vasco. Eta erantzun, bai, pero mi segundo apellido es vasco también. ¿Así? Me llamo Sandra Etxebarria Gamboa. Beraz, berak bazekien, bere arbasoak nungoak dira, agertu da pelikula batean, ordaitzen Salvages, aski gogorra, gainera, baina bo. Eta, nunbait, ez dut kontaktu bere lanaren inguruan, eta kazetari asko nahi dutaren egin bezala, baizik eta bera unkitu dut, pertsonalki bere arbasoen bitartez. Eta lotura hola egina da. Zenta, nik badakit zerbait pixkat pertsonala, bere gain, interesa ukan dut, lotura egin dut, eta nahi bari duzu, eta berak esan da, bai, badakit bi izenak euskaldunak dira, ez dakit bateri nungoak diren. Etxebarria, Gamboa, Bizkaia, hori Bizkaialdeko izenak dira, eta ikusiz pizka bat, eta 19. mendeko Mexikoko mapa, bada Nueva Bizkaia lekua, ere bai. Ez dut aipatzen Durango iria ere. Lehenagokoa, baina tira, bai. Bai, hor egiazki Mexikon gertatzen den zerbait da, momentu honetan, hau da Euskal Etxealdetik, Mexiko hiriburukoa eta gero beste puntu batzuk hor badira, baina ez da, ez du zer ikusirik Mexikoren errealitate eta historiak, hau da historikoki, Euskal erresuma bat izan daura, Euskaldunak han ibili izan dira, Mexikoko historian izugarrizko ekarpena egin dute, hau da Mexikoko industria, Mexikoko mehatzak, hango merkataritza, ezin dira ulertu Euskaldunen han egon izan dira, eta daude egun ere, Real Sociedad Vasconga de los Amigos del País, Euskaldunak beti egon izan dira hor, eta ez Mexikon bakarri bezik, eta Kalifornia, eta... Mexikori zultzeko, askifite, ez dakit hori dakizunez, 19. bukaeran, Mexiko osoko kartzela gogorrena, deitzen zen Lecumberri. Nik esaten dizut, aurkitu dut, eta nire aurkezpenetan aurkitu ditu argazkiak, kartzela... Baina zen, Lecumberri edo leku gogor? Lecumberri. Ok. Ulertu nuen, lasai. Baina, Lecumberri, eta beraz, ezagutzen duzularik hemen, Basen Nafarroan Lecumberri nolako egia den, eta konparatuz
hango Mexikoko kartzela gogorrenetatik. Wow, eta bitxa da. Arrazoin duzu, esplikatzen zinularik, bai, Euskaldunak izan girela, Mexiko osoan eta 19. munduan eta aktivitate guztietan, baita ere, kartzela munduan, ere bai. Baita ere. Aitzinago ere, hau da, biztan da, Alta California hortan ere, bazien presidioak eta Euskaldunak ere, hor egon ziren, California estatu batuetako eskuetan erori aurretik, ez da, bai, hori. Zera, erderarako jauzi bat eginen dugu, edo... Egizu, nahi duzuna. Hor da, ez dakit zer egiten da, hor da oino San María Fernanda? Me parece, María, ¿eres aquí? ¿Eres acá? Bueno, pues egiten dugu, begira baduzu laguntzaile bat hor. Zerbait bederen, ze, hau da, egizu, no, bueno, esango diot María Fernanda gari pixka bat, hola María Fernanda, bueno, claro que la entrevista de hoy, la presentación de hoy es mucho más en euskera, porque Joseba y yo somos euskaldunes, hablamos euskera, nuestro idioma materna, y que la primera motivación es de hablar en euskera, que ustedes pueden también escuchar, entender los idiomas de vuestros antepasados. La primera cosa. Después, si quieres, podemos hacer una pequeña presentación en castellano de lo que, si tienes alguna pregunta, pero si tienes una pregunta, pregúntala ahora. Estoy, ya, de acuerdo. Sí. No, o sea, María Fernanda pues realiza una gran labor desde La Plata y además en estos momentos, pues bueno, si en todo el mundo estamos atravesando con la pandemia pues esta situación, en algunos lugares pues también pues la están viviendo de una manera más intensa y La Plata es uno de esos lugares, o sea, por lo tanto a ella como a La Plata como a todas las euskal-etxeas en Argentina y en el mundo que están atravesando ahora bueno, pues esos momentos, pues bueno, un fuerte abrazo y eta aurrera. Y sobre la presencia, un poco, pues que hablamos un poco del tema de los vascos en México. Ahora, ¿podrías un poco explicarla, un poco lo que decimos sobre la presencia vasca en México? Bueno, resumiendo, que aunque la presencia actual y la presencia organizada a través de organizaciones en estos momentos en México es modesta, la presencia vasca histórica en México ha sido muy, muy importante. No se puede entender la historia de México como la de muchos otros países en América Latina sin el aporte de los vascos, pues en concreto, pues desde la minería hasta la industria, hasta el comercio, bueno, y eso no se ve reflejado en la presencia actual en lo que se refiere a euskal-etxeas. Entonces hay otros países que cuentan con más euskal-etxeas. México no cuenta en este momento, bueno, pues cuenta oficialmente con la de México, con la de Ciudad de México. Hay alguna otra euskal-etxea en el Bajío, hay presencia vasca también, pues bueno, pues en bastantes otros sitios, pero organizada y estructurada, pues bueno, pues no. Y eso no responde a la historia de México, donde sí los vascos han estado y están, o sea, presentes, pero no a nivel organizado de comunidad, ¿no? E históricamente también, pues bueno, está la presencia de la Real Sociedad Vascongada de Amigos del País, que ha tenido además allí en la historia, o sea, de México e incluso de la California, tanto mexicana como de la California estadounidense, pues una presencia como en su momento, bueno, ahora hablamos de Sareak, de redes, pues en su momento fue una red que en México agrupó a los vascos y que fue útil a esas personas y, bueno, pues fue un hito como organización vasca en México. Sí, es muy importante entender que, bueno, que para nosotros, para Joseba y yo, es que sabemos que hay las entidades vascas, los centros vascos, pero que hay también los vascos, que no son todos en las euskal-etxeas. Hay también vascos que no son en las euskal-etxeas, por muchas razones, bastantes que porque tienen problemas y otros que no saben
qué es una escueletxea porque no saben también qué significa su propio apellido, ¿entiendes? Es que hay un enorme trabajo a hacer. Bueno, que ustedes saben que Astigarraga es un pueblo muy lindo donde está la sidra acá, pero es muy importante también entender un poco que todos los vascos de la diáspora no tienen la misma visión y la misma conocimiento del País Vasco también y de lo que es también un vasco o un centro vasco. Eso es muy importante entenderlo. Mira, tenemos un mensaje de Limatic, Perú. Alberto Escobar, hola Lagún, Kaixo Lagún. Kaixo. ¿Está gustando eso? Bai, pertsona, bai. Kongreso interno. Bai, alde batetik hor, baina gero ere, bere momentuan ere ibilitakoa gara Liman, ezta? Eta bere momentuan ere hitzaldiren bat ere eman izan dugu Liman, eta hango beste Euskal Etxe batzuetan, Cuzcoko Euskal Etxean, eta gero biztan da Lizarzaburu, eta, bueno, Satrujilloko Euskal Etxean ez gara izan, baina, bueno, berria da, eta orduan momenturen batean ere hurbiluko gara handik, eta horari dira, momentu honetan ere egoera larri batean dagoen Peru hortan, lan egiten pixkat euskal koordinada hauetan. Eta beste mezu bat zuretzat, Joseba, begira, Federico Borraf, Kaixo Lagunak, un saludo afectuoso para Joseba Echarri con el permanente reconocimiento y la trascendente labor que se realiza desde Euskal Cultura. ¿Y yo? Wow. Federico, ¿y yo? Bueno, tú estás ahí todas las semanas. Yo no aparezco aquí. No. Es un trabajo de grabar. No, Federico, y Federico, veo ahí también que Iñaki también, claro. Pues bueno, lo cierto es que hay gente en la diáspora que, al hilo de lo que comentamos antes, es meritorio cuando una persona desde la diáspora pues colabora o realiza una labor X pues en un momento dado, pero bueno, mucho más meritoria es la labor de la gente que durante toda una vida, y un ejemplo, o sea, claro, es Federico, que ya lleva pues 30 años en el programa, su labor juntamente con la de su abuelo, y son cosas que se dicen con facilidad, sí, una vez a la semana, ya, pero es una vez a la semana, cada semana, de cada mes, de cada año, y es toda una vida, o sea, dedicada a esto. Y eso hay que, pues eso, y es... egin nuen bezala. Zortziak zuzenean, hilabeteroz behin, bueno, zen zuzenen lau hizkuntzetan, badakit eta Federico Borrasen lana, eta Mikel Ezquerro. Zenta askotan entzuten dugu Mikel Ezquerro bere programan ere bai. Eta, nik naiz Federicoren entzun bat. Entzuten dut, segitzen dut. Eta beraz, Iñaki Aramaio ere bai, Iñaki Aramaio ere hor ikusten dut, eta kaixo Iñaki, bai. Ez, badago gure diasporan, hainbat jende konpromisoa duena, eta jende horri erraztu egin behar zaio bere lana, eta, hau da, lortu egin behar da, haien lana errezagoa izatea. Hace falta facilitarles el trabajo y a ese conjunto de gente que hay, pues bueno, muchos vinculados a Euskal Etxeas, otros quizá no, pero todos ellos hay que, en la medida de lo posible, pues bueno, tratar de vincularlos y de crear en ese sentido una acción, unos programas que pues, posiblemente excedan también a los de las Euskal Etxeas, pero crear y alimentar. Ha habido intentos, pues bueno, pues mismo de Euskosare o también, bueno, otros intentos, o sea, más recientes de crear, pero claro, es crear y sobre todo no un esfuerzo esto no es un esfuerzo de un día, ni de una semana, ni de un mes, ni de un año, es un esfuerzo a un muy largo plazo. Y hay que, bueno, pues si realmente queremos, o sea, somos un pueblo, Euskal Herria es un pueblo que tiene la suerte de contar con una diáspora, o sea, que está ahí y que si nosotros le damos los instrumentos va a ser activa, nos vamos a acercar, vamos a poder acometer proyectos conjuntamente, pero hay que ser muy beligerante en esto, hay que ser muy activo. Eta beraz,
behar da hor egon eta plangintza orokorrak eta denbora luzarora hor ezarri eta tresna horiek eman, eta kasu honetan aipatuko nuke ere, hau da, garrantzitsua dela, hori, alde batetik, etengabeko lana egitea, eta gero egitea bihotzarekin. Hau da, ez bakarrik tresna batzuk ematea, eta hau ez da gure lana, eta euskal, diaspora da, jende batzuk hor daude, sentitzen dutelako, nahi dutelako Euskal Herriko parte izan, nahi dutelako ekarpen bat egin, eta horrek badauka bihotzarekin harreman zuzen bat, eta beraz bihotz hori behar da elikatu, behar da alimentatu, behar da hor ekarpen bat egin, eta hori ez da lan bat hotza. Lan hori ez da lan administratiboa, ez da ezakit zer, behar da hor egon beste perspektiba batzuekin, beste jarrera batekin, eta behar da, aipatu bezala, sare hauek, industria sailak egin behar bani badu sortu zerbait, egingo du bere langileekin soldatapean guztiak, eta orduan hor ahal izango du honi agindu, besteari hemen aginduak gutxi. Hemen egin behar dena da, jendea komentzitu, jendea bildu, jendea erakarri, eta hori egin behar da espiritu batekin, eta behar da aldi berean ere, hori etengabe eta plangintza luzeekin, eta jende egokiarekin hor, daudenak behar dira, ez da posible, munduan egotea jende bat berez, tresnak eman ezkero posible izango lukeena, hor egotea, baina tresnak eman edo aukera eman ez diogulako, hor ez egotea. Eta beraz, guk guztiok galtzea jende hori, ez garelako gauza izan, ez garelako kapable izan, tresna horiek emateko eta biltzeko gure esparruenetara, gure Euskal Diasporara, azken finean gure Euskal Herriaren, Euskal Herri globalaren, aipatzen duten gisa horretan, ideia honetara eta mundu honetara. Nik adoz nahi zurekin, eta gainera, nik hemen iparraldean askoztak gehiago, eta horrek kezkatzen nago asko, nik esu nago horrekin, ikusten ditut iparraldeko elkartea asko, eta hori COVID-19 baino lehen, badute proiektu bat, proiektu interesgarria, baina konturatzen dira faltan zaie, ez dakit 1.000 edo 2.000 euro aurre kondua bukatzeko. Eta automatikoki, galdeginen dugu Euskal Diasporari, Euskal Etxei. Eta nik hori entzunez, badakit antzinetik ez dutela fitxiko kango, baina horrek eskatzen dauz, eta haien buruan, berbada lortzen alko dutete zerbait, proiektuaren astapenetik, diaspora barru sartua balimazen proiektuan, ulertzen dauzu? Pentsatzen dugu beti diasporari azken gurpila bezala. Ulertzen duzu? Bosgarren gurpila bezala. Eta zertarako Euskal Diaspora proiektu batean edo elkarte batean izan daiteke lehen gurpila edo bigarrena, baina besteak bezala eta ez kanpo edo ez aparte. Eta nik hortarako erraiten nuen hori pixka bat zer nire lehen galdera zen zer hobetu edo indartu behar ginuke edo sortu behar ginuke hemen Euskal Herrian diasporari begira eta sortu norentzat da Euskal Herriko Euskaldunentzat, diasporari begira. Erran nahi dut, zer guk hemen egin behar dugu, gure hemengo Euskaldunek ez gehiago olako astokererik egiteko. Zenta hor mozten da, zenta azkenean batek deituko nau, ala benua pasatzen ari da nik ez dakit San Franciscoko Euskal Etxearen helbidea. Beraz, erakundearena. Ez bazkide batena, erakundearena. Beraz, ni bidaltzen diot, baina zertarako, galde egiten dira, zertarako. Badugu proiektu bat, eta nahi gero, zuzenean ez pasatu Euskal Etxetik, zenta ez dakite Euskal Etxea ez da bat ere, da bakarrik elkarte bat. Eta Euskal Herriko elkarte bat bezala funtzionatzen duena. Ez da, gure entzulek ez dakite hori, ez dira bat ere hortaz konturatzen. Da elkarte bat, hemengo iparraldeko ikastola bat edo udaleko elkartea bezala. Badituzte Euskal Etxe bakotxak diru laguntzak, Eusko Jaurlaritzaren partez, San Franciscokoa, pentsatzen dut San Franciscoko hiriaren partez ere, eta gero bebazkideak ordaintzen dute haien
Hala, urterozko bazkidetza. Baina, eta kitxo, baina egia egan Euskal Etxeetan, bazkideetan, badira bai, batzuk aberats direna, eta beste batzuk izigarri pobre ere, badat denetarik. Baina beti Euskal Herrian pentsatzea diasporari begira, ala, bai, diaspora bikainda, zenta berbada, arazo bat baldin badugu, niko ere esotaz, eta entzunut askotan hemen hori, iparaldean. Eta beraz, entzutea hori, nik eskatzen nauz, eta uste dut, hezkuntzaren moduan, zerbait, huts egin dugu. Hemen iparaldean, berbada egoaldean, baina huts bat izan da hezkuntza moduan. Ez dugu ikasi hemengo euskaldunei, zer zen euskal diasporaren errealitatea, edo nola haiekin harremanetan txartu eta zertarako. Eta nola izan lehenik, nola izan haiekin. Eta ez deitu behin, hola, naiz elkarte bat, bai, elkarte zer egiten duzu, elkarte bat ez duguna neork ezagutzen, eta bidaltzen mezu bat atzerrian, ulertzen hau zuhor. Ba ez, hau da, horren baliteke hori egin aitzin behar dugula, ba hori, elkar ezagutu, elkar apreziatu, elgarren eta ordun dinamika bat eta elkar laguntzeko dinamika bat sortu, eta gero etorriko dira beste diru kontu horiek, eta gero etorriko dira zera horiek, ezta? Baina lehenik ez da posible nire ustez bakarrik horretarako oroitzea euskal diasporaz. Ba ez, eta nik nola esan, Euskal Herria, da herri bat, eta euskal diaspora niretzat da mundu bat. Hori da, eta mundu batean badat denetarik, badakigu, ezagutza hori badakigu, eta aintzina joiteko mundu hori ezagutu behar dugu, jakiteko nora goazen. Hori da, eta niretzat bihar, nire aurrak joango dira diasporan, lan egiteko, bizitzeko, ez dakit, edo behar bada nire aurren aurrak. Eta egiten dutan lan hori gaur egun, ez da niretzat. Haien dako, Euskaldun gisa, zer egiten aldut, nire aurren dako, nola laguntzen alditut, nire aurrak. Eta da, sare bat, eta gero, ezagutzen dauzu pixka bat, badakizu aipatuzu bihotza hori leheno. Da, nire hitz importanteana. Da, jakitea lehenik, hemen Ipar Euskal Herritik, lehenik jakin behar dugu ematen. Oparitzen. Eta ez egin zerbait errekuperatzeko parean. Baizik eta astapenean laguntza behar duena da hangokoa, atzerrian dena. Eta gero, berak ekarri nahi baldin badu, sartu edo ate bat erakusten baldin bat diogu berari, hobekio sartzeko Euskal Herriaren egunean edo funtzionamenduko egunean, berak ekartzen alko du beste zerbait, eta ikusi behar da nola. Baina, pentsatzen dut, zu eta gure arteko, eta Federico Borraz ere bai, gomitatzen alko nuke, gainera, gurekin parte hartzen hor, badugu bista bat, eta bista hori gure lanaren bitartez zabaltzen dugu, bai han, baita hemen. Eta iduritzen zait, lan horren bitartez, gurutzatzen alditugula, gainera, nahia eta beharra. Eta gurutatzea hori, iduritzen zait dela egiazko eta gurutatzea euskal mundu guztietan, kultura, folklorea, dantza, pilota, kirola, ekonomia, eta ere bai, hor hauteskundeak direlako egoaldean, hor uztailaren beldu den asteburuan, politika mailan ere. Nik joan den asteburuan hauteskundeak genituen hemen iparaldean, eta nime hauak argituan nintzen, ez entzutea mezu bat bakarrik iparaldetik diasporari begira. Eta bermementuan Euskadin alderdi politiko guztiak egiten mintzaldiak diasporari begirak eta Euskaletxeek eta luzaratzen bideo horiek. Erraiten nahuzut, azkenean, Endaia eta Hondarribin bada bakarrik bidasoa. Horrek egiten du muga. Eta dira 500 metro. Baina Euskal diasporaren politikaren pentsamenduan iparaldean gara 30 urte berandu. Iduritzen zait. 30 urte berandu.
hor argi da, erakunde propio horik ez izateak baduela, azaltzen duela, zera, ze, hau da, erakunde horiek lan egiten barin baute euskal esparru batean, orduan, esparru hori Euskal Herria barin bada, orduan okupatzen dira, baina esparru hori barin bada Akitania, edo barin bada Akitania berria orain, edo barin bada Baserra, edo departamentua, ez da, orduan, ez dela gauza bera, egiten aldela, baina nahikeria are handiagoa, borondatea are handiagoa behar dela, eta borondate hori, hau da, gero eta urrunago Euskal Herritik, gero eta gutiago. Behar da aipatu eta hauteskundeak aipatu dituzu, helduen asteburuan hemen izanen diren hauteskundeak, Eusko Legebiltzarrerako, ezta? Beraz, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako probintzietako hauteskunde hauetan, hor, nik esango nuke lehenengo aldiz, eta nahi nuke aipatu hemen, lehenengo aldiz uste dut egin dela saio berezi bat, eta Manu Molinak Komaueko Euskal Etxetik egin duela, kasunetan erderaz egin du, hori, eta elkarrizketatzeko, hauteskunde honetan partaide diren alderdi politiko guztiak. Politiko nagusienak, ez da? Ia guztiak. Eta hori, eta beraz, hori ongi da alde batetik adierazten duelako, eta hau da, norbaitek diasporako, edo diasporan biziren norbaitek erabaki duelako, beraz lan hori egitea, eta berriz ere zubigintza lan honetan ari gara, eta balio du alde batetik esplikatzeko diasporan biziren euskaldunei nor diren hautagaiak eta beraien programa zerra, eta gero bereziki hautagai horiei jakinarazteko badela diaspora. Ze hor egon diren baienetako batzuk ez dute ezagutzen euskal diaspora, eta beraz dimentsio hori harrapatu alizateko bada hori. Bazenekien idoia ez dakit ez egiazko batzuk edo ez dakizten hor laukazen dituen, bada eta badiak eska batzuk, eta orduan zure alderdiak ere beharko luke zerbait prestatu diasporarentzat. Eta kontutan eta gogoan hartu badirela euskaldun horiek, ezta? Baina hor ere behar da aipatu, hor ere badagoela errespetu gauza bat, eta kasu honetan ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta kasu honetan Espainiako estaduan, ze gaur egungo bideekin, gaur egungo legeekin, hau da, ez da posible, edo kasu gehienetan ez da posible, kanpoan biziren euskaldunak, botoa edo ematea edo bozkatzea. Ze, hau da, iduridu hori karrera bat, oztopo karrera bat, zera, ze ez da bat ere erresa bozkatzea. Eta orduan hori funtsezkoa da. Arrazoi duzu, Joseba, baina nik hor joan den asteburuan Golka Alvarez Aramburu, kanpo harremaneko zuzendari, diasporari buruzko zuzendaria, argitaratu zuen datu batzuk, erranez, diasporan diren euskaldunak, dira 79.000 bozkatzen aldutenak, 54.000 estatu batuetan, 22.000 Frantzian, eta Frantzia dela beraz munduko bigarren lurra non diren euskaldun gehienak. Euskadiko euskaldunak, ez iparaldeko, euskal, eta nik nire galdera, nola Euskadik olako datu batzuk ateratzen alditu, eta zertarako ez hemen. Zenta Euskadik egindu lan bat diasporari begira orai dela 30 urte edo 25, 30 urte, eta nahi nuke genera eskertu benan horren esker, eta da sortzailea iduritzen zait. Berak sortu zuen, sortzaile hoietarik, talde horretan egin ditu, eta berak lan luzea egin du eta egiten ari da, arlo honetan. Baina hemengo hauteskundetan ere iparaldekoek bozkatzen aldute diasporako, iparaldeko euskaldunak diasporan bizitzen direnak, bozkatzen aldute ere iparaldeko hauteskundetan. Baina herri mailan, hor gertatzen dena da, ez da bakarrik hau arazoa, hau da hauteskundeena,
da egitura batena. Orduan, biztan da, ez dago momentu honetan iparraldean Eusko Legebiltzarraren pareko den instituziorik edo zeharik, egiturarik. Bada hiri elkargoa, badugu hiri elkargoa orain iparraldean. Bai, baina hauteskunderi gabe. Hau da, herriak ez du bere botoa ematen. Hau da, hautetsiek ematen dute. Hautetsiek ematen dute botoa. Orduan, ez da batera gauza bera. Eta ongi ulertzeko, nik joan nintzen haien gana, esan ez, begira ze zerbitzu badiren Eusko Jaurlaritzan, zertarako zuek ez dituzue sortzen hemen, sortzen ari direlako erakunde berri hori. Zertarako ez dituzue sortzen egoaldiren diren ber zerbitzuak. Beraz, bat zerbitzuak kanpo harremanekoa, bat ekonomiakoa, eta kanpo harremanekoan, barnean diasporakoan. Erantzuna, bai, sortu behar litaike, baina ze zerbitzuan ezarriko dugu? Horrek ezarriko dugu Euskararen zerbitzuan. Zuk dakizun bezala, diasporan 100% Euskara hitz egiten duela. Ez, hor gertatzen da, abia puntua zein den. Eta orduan, biztan da, gibelean edo atzean dela, momentu honetan, iparraldea, gauza guztietan egituraldetik, hau da, ze boterea ez baita iparraldean, baizik eta diruak eta sosak eta danak, orain ari da egiten bide bat. Baina, aipa dezagun ere, hau da, Nafarroan ere, noiz sortu da zuzendaritza bat kanpo harremanetarako. Duela 2 urte edo duela zenbat, hau da, guai arteo, etzen. Hau da, orduan bide horiek egin behar dira, emeki egin behar dira, eta egin behar dena da horregon pusatzeko, horregon laguntzeko, horregon esateko autoritateei, eta hori aizu, hau behar da, eta hemen badago, eta bereziki iparraldean, lotura zuzena, diasporarekin hain da handia, inomanin bada Euskal Herrian handia, iparraldean da, emigrazioa batez ere Ipar Ameriketan, hau da, duela gutxi, oraino bizidirelako emigranteak. Orduan, indar bat, eta indar hori balioa da, hori indar bat da, hau da, baliatzen aldena iparraldea eta baliatzen aldirena diasporakoak, hori elgarri mesede egiteko, elkarrekin lan egiteko, proiektuak egiteko, eta baina behar dira izan, bai iparraldetik, bai Euskal Herri osotik, edo bai Nafarroatik, bai komunitate autonomotik, zerak, plangintzak. Jaurlaritzak egiten banin badu eta posible banin bada Nafarroakoarekin koordinatu eta ongi. Iparraldean sortzen banin bada beste, hau da, autoritate bat edo zerbait eta hori, eta deribatzen banin badute, beraz, zearekin, diasporarekin harremanak izateko organo berezi bat, edo zerbait, edo zuzendaritza bat, edo pertsona bat izendatzea, orduan elkarrekin lan egiteko, ezta? Eta hor, hainbeste gelditzen zaigu egiteko. Hainbeste. Bai. Eta beste galdera bat, ez duela fitxik ikustekorik politikarekin. Ados? Zenta, badakit zuko kanduzula esperientzia. Haundia, diasporarekin. Haundia. Ze izan daiteke, zure anekdota politena, zure buruan duzuna. Ezin duzuna ahaztu. Ez dakit. Hau da. Nik beti diaspora aipatzen dutalarik, aipatzen dut nik Euskal Herriari buruz asko ikasi dutala diasporan. Euskal Herriari buruz, hemengo jendei buruz, euskal kulturari buruz, eta euskarari buruz ere ikasi dut diasporan. Beti aipatzen dutelarik hori, eta erdaldun askok, eta euskaldun batzuk ere, hau da, euskarak ez du balio du, neri balio izan dit, diasporan ibiltzeko, eta diasporan euskaraz mintzatu naiz, diaspora osoan. Hau da, Amerika, Argentina hegoaldetik, edo Txilen, edo Mexikon, edo Kanadan, edo Quebecen, edo Shanghain, edo hau da, euskaraz mintzatu izan naiz, Europa osoan ere. Anekdotak aipatzen dituzu, buruatu zait orain, hau da, ezagutzen du jende askok, Tokioko Euskal Etxeko eragile eta Euskal Zalean Sho Hagio. Sho Hagio nik ezagutu nuen, nun eta Boiseko Aidajon.
Bai. Eta ezagutu nuen Boizeko Aidajon, etorri zitzaidalarik bera, nik 94an edo 15ean publikatutako, euskaraz publikatutako Ameriketako euskaldunei buruzko liburu batekin, eta etorri zitzaidan sinatzeko. Eta erran zuen, bai, nik liburua irakurri dut, asko gustatu izan zait, eta zu aspaldian nik ezagute zaitut, eta nahi nuen, hau da, horretarako, hau da, liburua han zeukan. Hau da, berarekin eramaten, ez zegoen beretean, han zegoen eta berarekin zuen liburura, eta barritu nintzen, anekdota bat, hori, izan daiteke bat. Erran nahi du, ni naizela, zure bigarren irakurtzailea, ez lehena, bigarrena. Gutzen azpixan dituzu. Baina, hau da, eta horrek egiten du handia gure diaspora, hau da, gure hizkuntzak ere erakarri egiten ditu, jendeak, hau da, euskaldun du, eta maitemindu egin da, eta lan izugarri ona egiten du, zubilana ere egiten du, hori, japonesak, japoniarrak eta euskaldunak biltzeko, batzeko, liburuak idazten, hitzaldiak ematen, klaseak ematen, eta han eta hemenka ibiltzen, eta euskara ikasi, hau da, Euskal Herriko jende askok egin ez duena, berak egin zuen, eta euskaraz egiten du, ongi egiten ditu bateko eta besteko, iparraldeko, hegoaldeko euskalkiak, eta beraz, hau da, eta horrelako jendea badugu, eta jende horiei behar diegu, eman tresnak, segitzeko beren lana egiten. Eta gure diaspora izugarri handia da, zentzu horretan, hau da, euskaldunak herri txikia, baina diaspora handia, badu, eta diaspora hori, hau da, handiago izaten alda. Indartsua. Behar dugula, hori. Diaspora poderetsua. Bai, non nahi, hau da, non nahi daude, non nahi dira euskaldunak zen munduan, oraingoak edo arbaso euskaldunak zaituztenak, eta horien eskuetan da, guk tresnak ematen barin badizkiegu, gure gana hurbiltzea, eta bat egitea gurekin. Baina hor, aipatu bezala, behar da hori. Eta hor, onelako balanak ez da, bai, bazuk egiten duzuna, eta internet bidez, irrati bidez, edo Federikok egiten duena, edo beste hainbat jende, edo, hau da, Ameriketan, eta Hego Ameriketan, hainbat jende bada hor lan egiten zu. Blas Zuberoaga? Blas, bera, hainbat jende. Lehen ere aipatu dugu Katxalin Kamino, eta bera ere EITB-ko korrespontsala izan zen momentu batez webgunean estatu batuetan, eta segitzen du hainbat lan egiten, eta holako hainbat jende bada, eta jende horiek behar ditugu, batzuetan iruditzen zait jende horiek erre egiten ditugula. Eta jende batzuk bukatzen dutela, hori, Euskal Herria haizu, bai, ni euskalduna naiz, baina, kasu, baina egon hor, nire orduak eta nire bizia eman dut, baina, eta jende horien, lehen aipatzen genuen, jende horien bihotza, jende horien samurtasuna hegoaldeko azepzioan, ez da, jende horien atxikimendua behar da, zaindu, eta behar da hor egon, eta behar da, zaindu, behar da, elikatu, eta behar dira politikak egin horretarako. Ez bakarrik politika, hau da, lehen aipatu dut, baita ere, industria basaila, Eusko Jaurlaritzako industria saila, errespetagarria da, baina ez du zer ikusirik diasporaren sailarekin. Hau da, diasporaren sailak behar du izan beste zerbait, eta behar ditu jendeen borondateak bildu, eta behar du, hau da, ez izan borondate hutsa, baina borondatea izatea lehentasunezko eta zerbait baliosa hor. Jende hauek eta diaspora erakarriko dugu baldin eta nahi banin badute, eta nahi eta gustora sentitzen banin badira, eta ikusten banin badute, merezi duela. Ez merezi bakarrik etekin ekonomiko, ez, baizik eta euren animari, euren espirituari, euren gogoari, euren izateari, hau da, ematen diolako zerbait. Eta hori da onditasuna, eta batuetan hartzen duguna. Eta esan dutan bezala lehenago, jakitean nola oparitu lehenik, galdekin gabe. Oparitu, norgaren. Oparitu gure nortasuna, oparitu gure izatea, oparitu norgaren. Gogoratzen, behin, lagun bat hemen berarekin nintzen hemen ikastolan, marinera da, deitzen da Amaiur Alfaro.
bera sortu zen urepelen, eta nirekin zegoen hemen Ipar Euskal Herrian, ikastolan, eta behin galdekiten jo, Maiur, etorri behar zineke behin nire irratsaioan, sortzi herrialdak zuzenen denbora hartan, eta berak bena, zer gaiten aldut nik diasporari, ez dakit bat ere zer egan diasporari, ez dakit zer ekartzen aldutan diasporari. Lehenik, zure gauza indartsuena da, badakizu zer den euskaraz bizitzea Euskal Herrian, badozu historio bat Euskal Herrian, gaur zira marinera, neork, edo gutxi daki, txikia zinelek pilotaria zinela, Biarritzeko bak kluban, bere historia, bere norden, ezenta diasporako hori sekatzen dut ere bai, pixka bat jendearen bitartez, lekukotasun bat, zer da gaur egun Euskal Herria, eta entzutea hori Euskaldun baten ahoan. Eta ez irakurri kaseta batean, eta zenta da, zerbait partekatzen duguna, gure artean. Da Euskaldunen arteko zerbait ere bai, bakizu partekatzea, eta importantea da hurbiltasun hori baloratzea, eta hori egiteko, idurizen zait, eta izigarri importantea da niretzat da, lehenik jakin behar dugu guk emaiten. Ez erakundeari baizik eta hango Euskaldunari edo Euskaltzaleari, eta oparitzen eta albaldin badugu, nik ez dakit eta izen batzuekin badakigu pixka bat Euskal Herriko auzokoak diren, orduan ezertarako hartu auzoko argazki bat eta bidali. Benua, ez dakit, tenorean beti finitzen duzun, edo gehiago luzatzen zaren, edo ez dakit hori nola egiten duzun? Nahi duzun bezala, Joseba. Ez dut kontrolatzen ere, hizkuntzen gauza. El tema de la lengua me preocupa porque pienso que hay gente que está escuchando y que no, or other people that maybe they are trying to understand and we are not talking in their language anyway. I don't control this thing, so... Pero sí quisiera un poco, cambiar un poco el tema y decir un par de cosas, no sé si en español o en inglés, en concreto sobre la grave situación que están viviendo muchas euskal-etxeas. Bueno, la gente en general con el tema del coronavirus y de la pandemia y esto afecta a todo el mundo y afecta también a los centros vascos. Afecta a centros vascos, seguro que tras este periodo, pues habrá euskal-etxeas pues, que no continúen. Perderemos algunas euskal-etxeas. Esto está teniendo y va a tener consecuencias económicas, va a tener pues gente que es miembro de euskal-etxeas, pues bueno, se va a ver económicamente en mala situación. Las propias euskal-etxeas van a estar pues con deudas. Algunas serán capaces de reemprender y algunas están siendo, hay que decir que muchas euskal-etxeas han hecho un esfuerzo muy importante por superar, por hacer frente a todo esto, a la situación, por adaptarse y por continuar su labor de otra manera, online. En el tema del euskera está bien claro que ha habido un gran esfuerzo por parte de euskal-etxeas, por parte de los lectorados del Etxepare. Es importante el decir que muchas euskal-etxeas se han reinventado en ese sentido y han hecho cosas que hasta ahora nunca habían hecho. Hoy tenemos la euskal-etxea de San Nicolás, muchas euskal-etxeas han hecho reuniones, han dado clases de euskera, han hecho hasta, no sé, me viene ahora mismo los de Unión Sabasca, por ejemplo, de Bahía Blanca, hasta un choco online, ¿no? Han tomado muchas iniciativas importantes porque el objetivo de la euskal-etxea es dar continuidad entonces fieles a su objetivo se han adaptado en la medida en la que han podido pero claro, estamos todavía en medio de esto, ni hemos salido, en muchos lugares están entrando todavía, el pico todavía está ahí, no sabemos si va a haber rebrotes o si va a haber, todo es incierto. Lo único que creo que
que es cierto es el espíritu de las Euskal Etxeas, el espíritu vasco de seguir, de seguir con el objetivo que hizo que las Euskal Etxeas fueran fundadas, adaptándose a los tiempos, en cada momento, bueno, pues con los cambios, pero aquí, bueno, pues va a ser importante también, por un lado, que estemos al tanto de las Euskal Etxeas, de los individuos que forman parte de las Euskal Etxeas, de la situación en la que se van a encontrar y, bueno, pues que a través de nuestros medios de comunicación, a través de las redes sociales, pues demos cauce, primero, a hablar de estas situaciones. ¿Dónde están? Sí. ¿Cómo están? ¿Qué pasa? ¿Qué no pasa? ¿Y qué podemos hacer los unos por los otros? Esto a nivel oficial del gobierno vasco, pero a nivel también de las Euskal Etxeas, las unas con las otras. Unas gentes con otras gentes. Sí, perdón. Y también, para completar lo que dices, también es, en este momento también, cuando antes explicamos que la primera cosa que puede hacer un vasco de Euskal Herria para un vasco de la diáspora es ofrecer. Pienso que la situación económica de las Euskal Etxeas es también el momento para que los vascos de Euskal Herria muestran qué pueden ofrecer para ayudar las Euskal Etxeas también. Eso es muy importante, eso. Es que, bueno, que yo estoy creando red, medios de comunicación, usted tiene tu página web con muchas informaciones increíbles, fotos, bueno, datos increíbles. Y cada nosotros podemos ofrecer, hacer un paso más adelante de la diáspora, para ayudar a la diáspora. Eso es. Y no solo llamar a la diáspora para que nosotros recibimos ayuda. No. Primera cosa... Ahí ha habido sí. Hay saber que si yo soy vasco, y que si busco un otro vasco que vive a 10.000 kilómetros, ¿cómo puedo ayudarlo? Nada más. Pero sí. No, ahí ha habido, o sea, un paso importante o un hito que hasta ahora nunca se había hecho. Vamos a ver qué continuidad tiene y cómo se lleva a cabo, ¿no? Pero bueno, ha sido importante también, bueno, la reunión que tuvo lugar la semana pasada entre el Lehendakari y 70 centros vascos de 16 países del mundo. Es un paso importante, o sea, para visibilizar eso, pues una voluntad. Ahora hace falta un poco, bueno, pues dar continuidad a estos pasos y que eso en el día a día, bueno, en la comunicación, en el reunir datos, en el llegar a las Euskal Etxeas y a los individuos vascos que hay, o sea, por el mundo, pues bueno, pues seamos capaces de, o sea, primero, no reducir, porque tampoco sabemos qué va a pasar aquí, no reducir pues los presupuestos, los presupuestos en este caso que ya están bastante reducidos en el terreno, vamos, o sea, de la diáspora, bueno, que no tengan ninguna rebaja. Eso, o sea, para empezar, y a partir de ahí, pues bueno, demostrar con los hechos y con planes de contingencia y con planes, pues bueno, hablando de tú a tú con la diáspora y haciéndose eco y, pues bueno, de cuando lleguen estos datos, ver conjuntamente, o sea, cómo salir y cómo y dotar de mayor protagonismo a la diáspora también en las actividades y en las políticas que hay aquí, dando cauce. Hombre, los congresos mundiales están bien, pero ahí también habría que reivindicar también y reinventar un poco los congresos mundiales, ¿no? Pues bueno, y hacer que todos quienes están involucrados en la diáspora y quienes tienen interés y tienen conocimiento, o sea, pues bueno, puedan participar en la diáspora y entre todos un poco, entre gente que vive en la diáspora, gente que vive aquí, las autoridades, etcétera, etcétera, pues bueno, seamos capaces de dar una respuesta a esta situación que es grave, va a ser muy grave, todavía no sabemos lo grave, o sea, que va a ser, sabemos que va a ser grave y esto va a poner el futuro de muchos centros vascos kolokan ipiniko du. Eta orduan, hemen beharko genuke, benetan, gogorrekin, benetan, elkarrekin elekatu, elkarrekin mintzatu, elkarrekin ikusi nun gauden, eta planak egin, geroari izabegira, eta benetan, hau da, elkartasuna eta partaidetza, benetan, egia izan dadin, eta zaila eta gogorra izango den egoera honi elkarrekin, eta hori ere aipatu zen, lehendakariak joan den astean izan zuen bilera hontan, elkarrekin, egiazki elkarrekin, egiteko eta egiazki elkarrekin irtenbide bat topatzeko,
ez dut errepikatuko berriz, jende, bai euskaletxeak eta bai norbanakoak munduan zehar arazotan eta arazo larrietan ibiliko baitira. Bai, eta nik esan dutan bezala, hor berra ikusiko dugu, Euskal Herriko Euskaldunak prest izango daiteke, laguntzeko, laguntza batek hartzeko, oparitzeko, diasporako euskaletxe batzuiz eta batzuk larri direlako. Horrekin bukatzen dugu, Joseba? Zu zara hemen, atleti bezala zu zara nagusia, beraz, zuk errazu, eta eginen dugu. Gure lagun batzuk esaten duten bezala, gure esku dago. Begira, badugu azken mezu bat, María Fernanda Astigarraga, hola, que ayuda, se mantengan conciencia para la justificación de ellas después. Después mucho. Sí. Sí, es verdad. Pues bueno, pues han caído las actividades, pero han caído los ingresos. Y esto, en principio, pues bueno, los años siguientes se supone que entraremos en una dinámica nueva en la que se supere el tema y la situación que ha traído el coronavirus. Pero, bueno, para eso hay que ser capaces de arbitrar ahora mismo políticas que impidan que euskaletxeas que tienen futuro, pues no se cierren. Bueno, ¿qué es lo que ocurre con un montón de asociaciones, un montón de entidades y también con las euskaletxeas? Y con las euskaletxeas tenemos otro compromiso, tenemos otra vinculación, tenemos que tener otros planes y tenemos que ser capaces de eso, de no bajar la guardia y no bajar, pues bueno, ni los dineros, sino al revés, redoblar desde luego los esfuerzos y desde luego, pues bueno, impulsar el trabajo conjunto e implicarnos tanto las autoridades de aquí como las euskaletxeas, como los dirigentes, como los no dirigentes, pues bueno, para ver cómo hacerlo mejor, para ver cómo y no dejar que se caiga nadie, igual que se dice en otros ámbitos, que tampoco se caigan en el mundo de las euskaletxeas o en el mundo de las familias vascas que están pues pasándolo pues mal y que posiblemente, tal como están las cosas, a lo largo de este año, y no sabemos hasta cuándo, pues lo vayan a pasar no bien, desde luego. Joseba. Pero bueno, después de dicho esto, que ha quedado un poco pesimista, sí que quiero dejar que la última palabra, por mi parte por lo menos, que sea optimista. Porque tenemos la fuerza, porque tenemos la voluntad, porque tenemos los medios, tenemos la estructura de euskaletxeas, de vascos por el mundo, tenemos toda esa gente y la gente quiere colaborar, la gente quiere hacer cosas. Hemos de acertar en darles los cauces para hacerlo y en involucrarlos. Bueno, no sé si olvides, Joseba, pero existía una camiseta en 2005, naranja, diciendo la red comienza aquí. Zen Eusko Sarerena hasta Peñan, la red comienza aquí donde, en Euskal Herria o en la diáspora, y hay que utilizar esta red para ayudarnos entre nosotros y nada más. Nada más. Hay de ver cómo un vasco de Euskal Herria puede ayudar a un vasco de la diáspora y al revés, como un vasco de la diáspora que quiere ayudar a un vasco de Euskal Herria también, que puede hacerlo. Existen medios de comunicaciones como lo de Joseba Echarri, como lo de Federico Borraz, como mías también, en France Bleu Pays Basque, pero también en la Asociación Sorte Provinciac. Hay gente que trabaja con los servicios del gobierno vasco también en todos estos temas. Hay plataformas que no funcionan muy bien, y estoy pensando al Basque Global Network, que no está, no hablamos de este tema hoy porque que necesitaríamos una hora más, y solo que antes que olvidar, para la gente, gure entzulei, jakita arazten dizut, elduden igandean ez dela izango sola asaldirik, zenta hainoan nire alabaren urte betetzea baita, eta beraz ez gila etxan izango. La próxima semana no tenemos la emisión porque es el aniversario de mi hija, cumple 9 años, y que no estaremos en casa, por eso. Next week, we don't have any show because it's going to be the birthday, my daughter's birthday, 9 years old, so we won't be home. Voilà, donc la semaine prochaine, pas d'émission, anniversaire de ma fille Ainoa qui fête ses 9 ans, donc on ne sera pas à la maison, donc voilà. On se retrouvera dans 2 semaines. Voilà. Joseba, horrekin bukatzen dugu? Beraz,
Eskertzea zure komita, alde batetik. Nik zuri. Mila esker. Eta entzuleri ere, hau da, hor izan zidezten guzieri, ez bakarrik hor egotea, baizik eta, hau da, urtean zehar, eta urteetan zehar egiten duzuen balana, zuen izen ez guziak, batzuk ikusi ditut, eta beraz mila esker handi bat, eta besarka tinki eta handi bat egiten duzuen, orain egiten ari zareten egin duzuen, eta egingo duzuen gure mundu zoro hontan, gure euskalduntasunaren eta munduko euskaldunen mundu zoro hontan egiten duzuen lanagatik. Zoroa edo pixkat erosamarra egotea ez da beti gauza txarra, eta hemen ari garenok badugu puntu bat hor, eta puntu hori beti ona da, ematen digu zerbait lan egin ahal izateko, Sao, Kate, eta beraz hori elkar banatzen dugun zerbait da. Mila esker beraz egiten duzuen lanagatik, hor egoteagatik gaur ere, eta egunero euskalkultura.comen, Euskal Kultura EUSen, estamos en euskalkultura.eus todos los días, o sea que me despido yo ahora y mañana estaremos ahí en euskalkultura.eus y bueno, ya sabéis que todos los días tenemos los boletines, tanto en euskera como en castellano como en inglés, y es un boletín gratuito. Y pronto en francés, ¿no? No tienes colaboradores. Sí, creo que hay alguien, alguien de Bayona que ha dicho que va a trabajar para nosotros, Sekitorik eta orduan, bai. Está aquí en orden. Baduzu norbait Bayonan? Ez dakit, usteot, ez helduen astean ez da egonen, ze bere alabaren urtebetetzea baita, baina bestenaz ez dakin orden, ba. Mamutzaga lagun. Bo, mila esker. Mila esker zueri. Ok, aio.